jarraituko dugu, kasu honetan, ETS taldearen musikaren doinua kantuarekin. Hurrengo parte hartzaileak ere ilusioz daude, kantarin parte hartzeko, eta esango dizuegu dotore jantzita datozela, trompeta eta guzti gainera, eta mutilak korbatekin ere bai, ETS-eko mutilen moduan, txalo bero bat eurentzat. Apa lagunok! Konpondu izala, azalko lizkar eta laguntaskoa, musikaren doinua. Venga, txaloiek! Gora, gora! Irabazi edo galdu beti zurekin doak, alegin edo geratu beti zure banean, doinua zein musika edo ez da musika, berdin du erabakia musikaren zentzua. Ui bai, venga gozen! Mundu libre bat dago, zure aurrean, erabakian iztezko aukera zeta, emozioa eta du alboan, musikaren doinua. Iaia! Apa! Gori! Irabazi edo galdu beti zurekin doak, alegin edo geratu beti zure banean, doinua zein musika edo ez da musika, berdin du erabakia musikaren zentzua. Irabazi edo galdu beti zurekin doak, alegin edo geratu beti zure banean, doinua zein musika edo ez da musika, berdin du erabakia musikaren zentzua. Ikan! Oso ondo, merengue tropikala! Torri ona. Bueno, zelan, hilizarete? Oso ondo. Oso ondo, ez da? Ze kostatu zaizue gehien ikastea? Dantza, letra? Letra, dena, ez da? Dena zaila da, baina azkenean, aizue, primeran, Aritu zarete. Bueno, nik badaukat duda bat. Aber, trompeta horiek musikari gabe nola entzuten diren. Probatuko dugu? Venga, a ver. Ondo, gustora orduan, Musikarekin irabazten duela pixka bat, baina holan ere primeran. Ba, aizue, jongo gara pixka bat hortik trompeta jotzea? Bai? Venga. Guazen ba. Oso ondo! Primeran dute hoiek ere, bai horixe...